Hasiko gara, orduan eskerrik asko gaur etortzeagatik Korrika, eta gaur dakizuen bezala Fito Rodriguezen Mortogoa orkestera etorrikera, urrenkera zera izango da. Lena Martinezek editoria liburua aurkeztuko dugu, gero Maite Arresek, antzeste handiak, ipuinaren lehenengo zatia irakurriko dugu, geronik Aritz Branton Fito Rodriguezi galderako rapilatxo batzuk egingo dizkiot, barkatu Fito lagunak gaituk, baina batzutan badakik. Eta gero Maitek bigarren zatia irakurriko dugu, gero beste galdera zail batzuk Fitorentzat, eta bukaeran zuen txanda izango da. Gaur tabako deiz dendaren ohorea jokoan dago, beraz mesedez galderak pila prestatu. Eta horrekin, gurekin Elena Martinez editoria. Egunon, eskerrik asko etortzagatik. Hasiko naiz liburua aurkezten, Mortogoa, frantsesez dauka izenburua, baina dago 3 hizkuntzetan dago, euskeraz, gazteleraz eta katalanez. Fito Rodriguezek idatzi zuen euskeraz, baina lehenengo argitaratu zen katalanez. Gero Pamielak eskatu zion gaztelerazko bertsioa, edo itzulpena, eta, azkenean egon da argitaratua aurretik, baina hau da lehenengo aldia hirurak batera argitaratzen dela, ez? Eta, Mortogoa da jakina, erregei heriotza. Zergatik izenburua, ez pentsaz galdetu didate zer esan nahi. Izenburua, hasiko naiz izenburuarekin, ez da? Personaia nagusia militarra, Bearnokoa, Napoleonen bai garaikidea, bai laguna eta bai etsaia ere, tarteka, mota askotako harremanak izan zituen Napoleonekin, esan daiteke, ez? Eta hasieran izan zen, Bearnoko militarra izan zen, baina nola ez zen noblea, ez zuen militar jerarkian, garai hartan nobleak ez ziren jerarkia horretan igotzen. Hala ere, iraultza etorri zenean, berak aukera handia izan zuen, bere erakusteko nor zen eta igotzen hasteko zera horretan. Argi zeukan erregearen kontra zegoela eta tatuaje bat egin zuen bularrean, Kote de Kamatxok egindako azalean ondo ikusten den bezala, tatuaje bat zeukan bularrean erregei heriotza, Mortogoa. Paradogikoa bada ere, ibilbide gora beratsu bat izan ostean, bilakatu zen Sueziako erregea, nahiz da errege edo monarkian kontra egon. Eta, horrek dauka hortik gauza asko esan daitezke horri buruz. Batez ere, ez dakit politikan nola diren gauzak. Batzuk hasten dira gauza bat pentsatzen, gero bilakaera batzuk izaten dira, eta hori oso ohikoa da, ezta. Kasu honetan berezia da, eta tatuajearen filosofia da, tatuaje bat egiten duzunean da, erakutsi nahi diot nire buruari, eutsiko dio dala sinismen honi hil arte. Eta hor geratzen zaizu hil arte, baina berak aldaketa bat egin zuen, baina ez zen nola nahiko aldaketa ere, eta gauza irakurketa asko dauzka, liburuak. Eta bestalde, niri iruditzen zait interesgarria personajea dela Bearnokoa, hau da, nafartarra nonbait, bera jaio zala, oraindik existitzen ziren foru horiek, Bearno, Nafarroko foruak eta, edo berezko legeak, eta iraultza etorri zenean, behin betikoz desagertu ziren, ez? Orduan, ez dakit guk nafartartza jo dezakegu, eta behar bada Fitori horregatik interesatu zaio ere bai, gertuko norbait delako. Eta, nik horri buruz, baita ere, galdetzen diot nire buruari, segurazki gazkoieraz hitz egingo zuen, jakingo zuen baita ere euskera.
Biarnon eta irakurrita Txillardegiren artikuloa Biarnori buruz, toponimia ezaguna, untaz eta hortaz liburuan kontatzen duena Txillardegik, ez? Hori irakurrita toponime asko daude, ze familia batzutan egingo zen euskaraz garai horretan duela 200 eta piko urte, segurazki bai, ez? Zergatik ez edo bere herrian, edo honen herrian. Edo bintzat izango zen elebiduna edo gehiago. 3 hizkuntza jakingo zuen, frantsesez, gaskoieraz eta gian euskeraz. Ez dakit. Aldi suediera ikasteko arazo handiak izan zituen. Zer ikasteko? Suediera. Suediera zuen inoiz ikasi antza denez. Ez omen zuen ikasi. Baina baita ere, frantsesa nahikoa zelako garai hartan diplomazian eta ez zen behar. Bai, eta liburua da, ezin da esan, berari buruz da, baina idazten du bere neskamea izandakoak, edo bere neskameak idazten du. Eta neskameak nire ustez gorpuzten du herri xehea, garai hartako herri xehea, gerrak mugiarazten duen herria, ez? Neska militar honek Bernadotek, ez? Bortxatu egiten du neska hasieran eta gero berarekin eramaten du munduan zehar. Geratzen da berarekin hil arte, ez? Bernadote hil arte geratzen da. Orduan, neska horren autobiografia da, nonbait, narrazioa. Baina autobiografia horretan Bernadote dauka garrantzia handiena. Baina neskaren ikuspegitik pixka bat idatzita dago ere bai, Eta hori besterik ez du zuek egingo dituzue galderak. Galdera batzuk badauzkat Fitorentzat, baina horietako bat egingo dizut. Edizio hiru letan, hiru letasuna esatea, ez ohikoa da. Katalanez, euskaraz eta gaztelaniaz dago. Non espero duzu salmentarik handiena? Katalunian, Espainian edo Euskal Herrian? Espainian bat ere ez. Oso gutxi. Uste dut Espainian ez dakitela, ez da zer den, zer gertatu zaila, honezkero. Motogoa zer esan, ez dakite frantsesez Espainian. Motogoa. Eta gero, Euskal Herrian gehiago uste du Katalunian, baina ez pentsa, ez dakit. Zefito badauzka bere zarea Katalunia aldean. Zaguna da. Motogoa egin genuen zeralako bilkura bat egiten zena Pirinioetako idazleak. Eta elkartzen ginen katalanak eta euskaldunak. Orduan horri idatzi nuen eta jarri nuen Motogoa frantsesez, baina argitaratu zen katalanez eta euskeraz. Eta gero, Pamielakoek eskatu zizkidatenen egin zuten antologia de escritores vascos, hola gazteleraz, baina escritores vascos zan hemen jaiotakoak, ez euskaldunak. Orduan bat zeuden hor Ramiro Pinilla, bat zeuden gero, ez dakit, Jose Angel Irigaray, eta orduan euskaldunak eta erdudunak dena nahaztuta, ez? Orduan eskatu zidaten itzultzeko eta espainolez muerte al rey. A los reyes, jarri nun. Pentsatu nun, espainolek bestela ez dutela ulertuko. Nik pentsatu nun, frantzesa behintzat euskaldunek eta katalanek irakurleria behintzat. Irakurleriak badakila hori irakurtzen, baina espainolez ez. Eta horregatik itzulpena nuen, jarri nun, muerte a los reyes españoles. Beraz, romantzeki baten iztunek ez dute beste dialektua ulertzen, kasu honetan ikusten da, ez da. Bueno, behar Maiteek lehenengo zatia irakurriko dugu, bestela gaizki. Motogoa. Horrela zen ezagutu nuenean bularraren erdian zeramantatua ja. Garai hartan ordea, ze esan naizunenekin. Espainekin irakurtzen. Izki moduko marrazkiak ziren nik ikusitakok. Idazketa zela banekin. Erila Balileko elizan ikusia bainun alakoik. Artean enuenaren esangura ulertzeik. Denboraren poderioz, nire anaiak irakatsita, letren jabe bihurtu nintzenean ondo asko ikasi nun mezu arkzioskuna. Iraultzaren aldarria. Orduak ostea, hiltzorian zegoen errege baten ondoan nengoen. Gehien maitea izan dudan gizuna.
Hasieran, elizan bertan, gerritik bera larrustu, ipurmasaiak irekiarazi, eta popa aldetik sartu zidan taketa. Haren potxoek nire uzkiarekin topo egin zutela sentitu arte. Mina handia eman zidan. Era beren, sekulako mesedea egin zin. Frantsesak haranetik zetozela bagenekien, baina ez ginen haien beldur. Erildarrek lasai egoteko agindu zigutelako, eta haiek gure nagusiak izateaz gain oso jakintsuak zirelako. Haiek erakutsita ikasi genuen guk La Marseillaise, ereserkia, biziki ederra. Haiek nahiago izaten zuten frantsesa erabiltzea katalanera baino, eta asko irakurtzen zuten. Ez genekin, orduan behintzat, soldadu frantsesak ez zirela frantsesak. Gehienak Tolosa ingurutik zetozela, eta hizketa modua gure antzekoa zutela. Ez zekiten frantsesik. Zekiten bakarra, jende xea beldurtzea eta lapurtzea zen. Horrela, ibili ziren gurean ere. Tauleko San Clement, beren zaldi eta mandoen ukulu bihurtu zutela jakinal izan genuenan, beranduek izan guretzat. Gure eliza, harrezkeo, biltegi eta kaserna gisa ari ziren erabiltzen. Bertan bildu zituzten bailarako bazter denetatik ekarritako artelanak, baita bitxikeriak ere, eta haien arten, herrietako neskatxa xarmangarrienak. Hantxe nengoen ni. Izuak muturik, soldaduen atzaparretatik askatzeko berak hautatu nindunen. Eta hantxe bertan burutu zuen nire bortxaketa. Zeruko aingeru, inpernuko deabru eta frantximanta guztien aurren. Eta dena dela oraindik eskertzen diot. Napoleonen armadak gure herrien suntxiketa azkendu zuen. Balde boiko bizimodua birreintzeaz aparte, ibarra bera ere kiskalita utzi zuen. Elizetatik, naiz etxe printzipaletatik ostatutakoaz gain, gazte gehienak eraman zituzten. Gizonezkoak morroi edo soldadu, neskak laguntzaile. Haiekin batea, anaia eta bio joan ginen Frantzia aldea Bernadotte mariskalaren aholkuan. Orduan hasi zen, Parisera zijon txango luzea. Gure herrietan lapurturiko ama birjinak lagun itula, baina gure ama zein birjintasuna herrian utzita. Europa osoa eta bide batez mundu berriari antzematera eraman ninduen txangoa. Baite harrezat. Eta Fito Rodríguez zuretzat, orduan eretzat kaldera bat. Izaurrean ez egin duzu, ipuina ez dela politikoki zuzena. Beraz, galdera bikoitza daukat, niretzat. Lehenengoa, politiko zuzena zer den, ire definizioa zer den, eta bigarrena, ipuina nolatan urruntzen den politikoki zuzena denetik. Bueno, ez dala politikoki zuzena eta igual ez da ipuina ere. Esan ipuina eta narrazio artean, nik esango nuke narrazio laburra igual, hola izendatu genezakela. Hau, narrazio luzea ere, bihurtu ziteken, narrazio laburra. Bezakit, Kortazarrek esaten zuen, diferentzia ipuina eta narrazio artean, dala, gara, bera oso bozeolari zalea zan, ez? Eta orduan esaten zuen, ipuina da kaoengatik irabaztea, osea, kao dela medio, ez? Eta narrazioa da irabaztea, irakurlea, alegia, puntutara. Orduan, nik uste hau puntutara dijoa, ez da kao bat bidez, orduan ez dakit ipuina ote den. Eta zu politikoki zuzena baino nik uste gizarte gero eta zurrunago batean gaudela, eta diskurso ia denek, baita diskurso eta testo literarioek ere, gero eta zurrunagoak direla. Osea, gehiago behiratzen zaiola soziologiari edo gizarteari, testuari berari baino ez. Eta zentzen hau, ikusten dezuenez, hasten da bortzaketa batekin. Eta
Geroz, erakusten ditu, bueno, Napoleon zalea dela, baina Napoleon kontrakoa. Era berean iraultzailea da, baina bihurtzen da errege. Orduan, kontraesan guztiak hor azaltzen dira, ez? Nik uste bizitzan dauden kontraesan horiek dira literaturak materiala duena, ez? Eta horregatik literatura nik ez dut uste politikoki zuzena izan behar denik. Bizitza ez baita politikoki zuzena. Ados, esan duk kontra izan dela, ez da, esan duk kontra izan dela motogoa, eta gero, motogoa tatuaia duena errege bihurtzea. Uste dut gu ere hemen gaudenok halako batean edo batzutan kontra esan horietan erortzen garen edo ez? Denak, kontrasenik gabe ezin da bizi. Nik aurretikan idatzetako beste gauzen artean oso maitekiro dakat surrealismoa. Alegia, Magritten Zezine Pain Pipe, alegia, pipa baten irudia ez da pipa bat, ez? Kontra esan horiekin bizitzen ikasi behar dugu. Eta, ikuspegi marxistatik ere, kontra esan gabe, ezin da dialektikari gabe, ezin da aurrera jo. Ezin da bizi. Ezin da, bai. Beraz, narrazioak... Ezin da bizi eta ezin da aldatu. Azkenean, kontraesanaren bidez, eraldatu egiten gira eta eraldatu egiten dugun mundua. Narrazioak, narrazio hitzagon hartuko dira. Narrazioak irakurketa politikoa dauka orduan, ezta? Jakinin behar da, hau dela eta egun Norvegia independentea dela. Zan nahi dut, nola kanpotikan ekarri behar izan zuten, importatu behar izan zuten errege bat, hain zuzen ere, suedieraz ere etzekiena, Norvegiarrek aprobetxatu zuten 1905ean independentzia aldarrikatzeko. Eta honek etzun autoridaderik, ez moralik, ez militarrik, ez ezer, Norvegiarrei aurre egiteko. Eta orduan sortu zen Norvegia, herri independente bezala. Eta sortu zen, Luis Arazilek esan duzun bezala, Norvegiera. Egun ere bi estandar daude Norvegiarena, baina Arazilek esaten zuen moduan, zer da diferentzia dialekto eta hizkuntza baten artean. Errege bat, armada bat, Frantzia eta Espainiara. Eta bi dialekto, azken batean. Ados, kaldera gehiago dizkiat, baina behar da bidea irekiko diogu bigarren zatiari. Mila 1810 udazkenen, Hensilborgera joan behar izan genuen Jean Batistek Suediako printzerria hartzezan. Mintzaldia aldez aurretik prestatua eta idatzita eraman arren, bertan bildutakoek ez omen zioten piperrik ere ulertu. Omen diot, ze Neroni, gure anaia ez bezala, enaiz sekula gauza izan suediera zera duin batez aitzeko. Jean Batistek, anaia eta anskar izan zituen beraz, ordutik aurrera konfiantzazko itzultzaileak, eta ni bazpare beti gertu. Maite nuen, herriak maite zuen. Haren emazteak ez, nonbait, desire sorgin zuloark ezin jasan izan zuen egoera berria, eta Frantzia aldera abiatu zen. Napoleonek, Errusiari erasotzea erabakizunen, Suediaren laguntza lotuna izan zuen, baina Jean Batistek bere herriarekin bat egintzun, eta ukatu egin zion. Ordutik aurrea, imperioko armadak suediarrak ere etxaitzat hartu zituen. Jean Baptiste azkenen Napoleonen aurka lerratu zen. Ez zuen onartu gainerako aliatuekin batea Frantziako mugetatik barrena sartzea, baina Danimarkaren kaltetan Norvegia eskuratu zuen. Suediarrak kontentu zeuden, aurretik galdutako Finlandiaren partez, Eskandinaviako beste partea lortu zutelako. Eta Jean Baptisteren ospea Suedian gori-gorian finkatu zen. Hori zela eta, herriaren desioa horrela baitzen, Napoleonek Elba irlatik ihes egin zuenen, ez zien aurka egin, Waterloon bildutakoei, Suediar armadaren laguntza bidali nahi izan zuen. Aitzitik, gudan aritzea zakiturik, bakezko buruzagitzari ekitea deliberatu zuen, baita egin ere. 1818ko udaberrin, Karl XIII hil ondoren,
Jean Batistek Suediako koroa beneganatu zuen. Beste galdera bat, edo beste galdera pare bat. Protagonistak oso egoera latz batean hasten da ipuina, narrazioan markatu. Pertsonaren ganeko empatia bat edo sentitzen duk, edo distantzia handia dago, edo... Gau, hemen bi gauza daude. Protagonista Jean Baptiste da, baina narradorea bere neskamea. Orduan, nik uste horrela lortzen dela, hori, lehenak esaten duen bezala, herri ze alde batetik eta gero baita ere gertakizun historiko guztiak edo gertaeraiek behar bezala lerrokatzea. Noski, honek badu oinarri historiko bat, baina azkenean fikzioa da. Personajea benetazkoa da, baina nik fikzionatu egin dut, zeinen bidez, baina zuzen ere narradorearen ikuspegia erabilita ez. Eta, hor nik uste dut aukera ematen digula honek nolabait birkokatzeko funtsezkoa den garai bat. Nik gontz garaia deitu niona. Hau idatzi nun, geratu zen finalista, Euskadi Sarian saiakera egintzen, eta gontz garaia hori da justo Donosti erre zutenean, 1813an, baina gauza bera gertatzen zen, ez dakit ezagutzen dezuten, Ivo Andritzen Travnikeko kronikak. Ivo Andritz handia, Nobel saria literaturan, bera Serbioa, baina Bosnian ibilitako, orduan Travnikeko kronika haietan, kontatzen digu historia berdina, alegia, hor, elkartzen direla, pentsa zazue, Balkanetan, hiru konsul, Otomanoen imperiokoa, Frantziakoa, Napoleon eta gero Austriako imperiokoa, ez? Orduan, gai horietan sortzen dira nazio berriak, sortzen da Kroazia, sortzen da Bosnia, sortzen da inguruko ze hori, baina horregatik Norvegiak independentzia hartuko du. Osea, mundua aldatzen ari da, momentu hortan gontza da, bizagra da, ez? Eta horregatik hauek denek hizkuntza bat baino gehiago badakate, historia asko dazkate bere inguruan, eta bere motzian hori islatu nahi izan dut. Hau zana, nolabait, saiakera zana, narrazioa bihurtu. Literatura erabili hori azalarazi izateko. Fargo telesaioa ikusi duk? Bai. Badakian bezala orduan, hasieran mezu bat irakurtzen diago atal guztietan, ezta? Historio hau benetakoa da eta xehetasun guztiak ondo edo benetako moduan eslatuko ditugu. Aldiz, pertsonaien edo pertsonen izenak aldatuta daude. Beraz, historia eta historioa. Nola kodeatuen idazten egin zela, historia edo ustezko historiaren eta historioaren arteko alde hori. Labur esan da, hemen izan dugu historio ezberdina daudela eta hizkuntza ezberdinak nahazten direla, porque suposatzen da Bernardotek okzitanieraz ibiltzen zala, frantsesez ere bai, katalanez ere nolabait, eta dialekto horiek izan bezala. Esan nahi dut, Pabetik Aran Baiarara oso gutxi dago, eta Baran aian antzen, aranesa ez existitzen, da okzitaniera, ez? Orduan, hizkuntza asko sartzen dira historio asko eta historia bat badago. Nola iritzi horrengana? Nik egin dut nolabait interprete baten narradore hartu. Andra da interpretea, eta bere anaia ere interpretea da. Eta honekin zer esan nahi dut. Kuriosamente, garai hartakoa da adibidez, eta aipatzen dut hemen, eta Goya, ez? Lehengoan egon nintzen ikusten, hemen Kubo Kursalen da hor Goyari buruzko erakusketa, eta hau ikusi nuen, arrazoiaren ametsa. Abakizue esaldia, Goyarena, ez? El sueño de la razón crea monstruos. Ametsa. Baina,
loa balitz, alegia, arrazoia lokartzen denean, sortzen dira monstruak. Edo alderantziz, arrazoiak bere ametzetan, ari da monstruak sortzen. Orduan, hau ez da itzultzailearena, itzultzaile batek zer egingo luke, ametza edo loa jarri. Gero barruan... Edo amezkeria. Edo gaina, loa, esan nahi, arrazoia lotan geratzen denean, sortatzen dira monstruak, azaltzen dira monstruak. Hor, zera berberean, azaltzen zen ingelesez, espainolez, eta Kronos bere semea vomitatzen, botaka, ez? Eta euskeraz, bere semea irensten. Eta ikusten duzu, eskultura, eta berdina da, da Goiarengan oinarritutako ahotik ateatzen dela semea, ez? Ez dakigu nola dagoen, irensten edo botatzen, ez? Orduan, hortarako hemen ni baino itzultzaile asko jaioagoa daude. Orduan, nik egin detena zentrotan izan da, narradorearen bidez, interpretearena hartu, ez itzultzailearena. Ez dut itzuli nahi izan garai hori, ez dut ekarri nahi izan garai hori behartan, nolabait interpretatu egin dut, ez? Iruditzen zaidak niri pentsat, kontatu berri duan hori guztiengatik, baita narrazioaren trinkotasunagatik, alegia kontatzen ez dituan gauzengatik, lehenari askoz lan gehiago eman beharko eokela, alegia eleberri luze epiko bat bihurtu, eta gero ondoan ditugun Asier Altuna edo Koldo Almandozi proposatu film epikoa egitea kontakizun honekin. Bai, hau oso trinkoa da eta oso laburtua, baina mereziko luke luzatzea. Ni ez dago oso seguro. Ez. Bueno, gidoi moduan, nahikoa da dagoenarekin pelikula bat egiteko. Baina, nik uste, oaingo zinemaldiaren loraldia da, beraiek sortzen dutelako dena. Garai batean, Eusko Jaurlaritza sortu zenean, hartu zituzten euskal idazle batzuk eta jarri zituzten lanean gidoilaritzan eta zinerako. Hor hartu zuten 16. naidanez, hartu zuten 100 metro eta hartu zuten Zergati Panpos. Eta orduan, eskaini zieten idazleei zuzendari izatearena. Eta, Andu Lertzunik egin zuen zuzendaritzarena, nik uste oraindik egongo da mutzen hori egiteagatik. Eta besteek utzi zuten, Alfonso Umbria, uste dut, ez dakit, beste zinegile baten esku. Esan nahi, ezberdina dela literatura eta zinema. Eta gure oraingo zuzendari gazte hauek badakate, lortu dute beste hizkuntza bat, zen zineman erabiltzen dena beste hizkuntza bada. Orduanik, ez dut oso seguro literaturatik sortutako ideiak gero zineman funtzionatuko otezun. Ados horrekera, baina novela epikoa bai, ez da? Ni ez naiz oso epikazale ere, baina... Bai, oso trinkoa da eta hori da apustua. Eta hor dago bere balio eta segurezki bere muga. Nik uste hola geratuko dela. Nik esan nahi nuen, hauek, Napoleon eta Bernardot zirela Beethovenen garaikideak. Eta Beethovenek idatzi zuen, konposatu zuen heroika Napoleonen omenez, baina gero damutu zen, ez dakiz zer. Duela gutxi egon naiz Bienan, Beethovenen museo batean, eta badirudi Bernardot horrek proposatu ziola Beethoveni egitea sinfonia bat Napoleonen omenez. Bai. Claro, es que Gontz garai hortan izugarria da. Beethoven zan iraultzaren aldekoa. Eta Kant ere bai. Osea, claro, iraultzaren ondoren sortu zen terrorismo hitzaren erabilera. Zen terroristak ziren Robespierren gobiernoen alde ibilitakoak, del
gobierno del terror, ez? Eta orduan, orduko intelektual asko, enziklopedistaren artean eta hola, hasi ziren kondenatzen iraultza. Hore, iraultza gainditu ondoren. Kantek ez zuen inoiz ere kondenatu iraultza. Eta Beethoven ere ez. Are gehiago, Napoleonek berak konbidatu omen zuen Beethoven bera juteko emperadore bihurtu zutenian. Halako ekitaldira konbidatu zuen eta Beethoven etzan jun. Eta berezi, emperadorea, imperioa eta iraultza ez dira batera garria. Horren kontra egin zuen, eta Beethoven ezan jun, egin zuen egorrarena. Eta pixka beranduago, Donostia erre zuen dukearen omenaldi bat idatzi zuen. Beethovenek. Baina hori beste historia bada. Baina, politika badago. Baina hori zen, hor ziuden ingelesak eta beste. Beste persona bat ez omen zan jun, konbidatuta zegoela, baita ere Napoleonen emperadore bihurtzeko ekitaldi hortara. Zan Simón Bolívar. Simón Bolívar garai hartan, 1813an sartu zen Caracasen. Eta hasi zen Hego Amerika guztia liberatzen. Orduan, Napoleonek konbidatu zuen bere imperio zeara, eta ez zan jun. Hau, bigarren hau, ez dakit fikzioa ote den, nahi iritzi zait, baina ez dakat frogan. Baina Beethovena ematen du frogatuta dagoela bai, ez zula jun nahi. Garat anaiekin harremanik edo bazuen? Nik uste baietz. Gertatzen dana, bi Garat anai horiek, Txomin, ministro bihurtu zen, Dominika. Eta gero, bestea zen Juan Jose ez. Hauek arazo bat izan zuten, eta Helenak esan duen bezala, 1783an ja ezarri lehenengo proiektua zegoenean Frantziako konstituzio horretarako hemengo foru guztiak desagertarazi zituztela. Orduan, gero Napoleonek enkargatu zion Garati Euskal Herria bihurtzea estatu independiente bat. Eta hortarako sortu zuen bere proiektua Fenizia Berria. Eta orduan, harremanetan zegoela, kasikan seguru da, historikoki. Baina hortan, ez zan sartzen Pabe. Hau zan Pabekoa. Garate, berez. Baina, karo, galduta garate ziren, noiek. Galdua. Listo, izan ditugu arazo txiki batzuk, baina estimatuta dago, zuen presentzia eta eskerrik asko.